Guretzat garrantzitsua da, Hego Euskal Herrian tradizio handia duten Mulda Unibertsitateko kurtso horiek Ipar Euskal Herrirat ekartzea, ez baita hemen ez Frantzia mailan halako ohiturarik. Eta iduritzen zaigu gaur egun mundua gero eta konplexuagoa da, eta gizarte gaiak ere biziki konplexuak dira, eta gai horiek gizarteratzeko garrantzitsuak dira olako ekitaldiak, unibertsitateak etorriko dira, Euskal Herri guzitik, benen baita ere mugetatik atetik ere, eta beraz eskaintzea hemengo biztanleei halako kalitatezko kurtso batzuk deneri irekiak, hori da guretzat arrazoina kurtso horiek antolatzeko. Uste dugu bai Gipuzkoa eta iparralderen arteko lankidetza sustatu behar dugula, indartu behar dugula, horretan ari gara Gipuzkoako Foru Aldunditik azken urteetan eta hainbat eremutan, eta udako ikastaroen marko honetan aukera izatea baita ere harreman hau izateko bai iparraldeko erakundeekin eta baita proiektuak partekatzeko hainbat eta hainbat sektoretan gaurkoan bezala gastronomiaren inguruan uste dugu indartu egiten duela Euskadiren bi aldeen arteko harreman hori. Beti esan ohi dugu lankidetzan aurrera egingo dugula, gure eredua hori da, lankidetzazko gobernantza, eta uste dugu hau ere unibertsitatearekin batera, ezagutzaren transferentzia, elkar ezagutzea, elkarrekin lan egitea, beti elkarrekin indartsuagoak izango gerala, eta uste dut mugaren bi aldeetako lankidetza hau ezinbestekoa dugula, bai Gipuzkoak eta bai Euskadik aurrera egiteko. Hirugarren edizio berezi hau, 2024ko Mugarteko uda ikastaroak arrakastatsua izan da. Hemen lagun artea sortu dugu. 10 ikastaro hauetan lagun asko bildu dira, bai akademiatik, bai erakunde publikoetatik, eta baita gizarte osoko eragileetatik erakarri dugu publikoa, eta orain balorazio orokor bat egitea dagokigu. Uste dute aurreko 3 edizio hauek demostratu dutela proiektuak etorkizun bat daukala, zerbitzu publiko bat eskaintzen dugula, gizarteari eta batez ere Mugarteko hiritarroi ajola zaizkigun gaien gaineko gogo eta garrantzitsu eta nabarmen bat egiten ari garela, eta espero dugu gure artean egin behar dugun erreflexio edo gogo eta horren emaitza izan dadila beste 3 urte arrakastatsu batzuk aurrera eraman ahal izatea. Hori izango litzateke behintzat gure gogoa.